Gabon deizuela guztioi, Xabier Rei euskal preso politikoaren heriotzak erantzuleak dituela salatu dute Sortuk eta Etxeratek. Rei atzo aurkitu zuten Kadizeko Puerto 3 espetxean hilda eta Etxeratek gaur egindako agerraldian esan du, zehazki bertako bozeramaile Urtzi Errazkinek salatu du Espainiar estatuaren espetxe politika, dispertsioan oinarrituak eta suntsitzaileak hilduela Rei. Xabier Reiren heriotzaren erantzunkizun osoa, Espainiar estatuak mantentzen duen salbuespeneko espetxe politika suntsitzaile honek dauka. Atzo, Xabier Rei euskal preso politikoaren heriotzaren zorigaiztoko albistaren berri jakin genuen. Xabierren heriotza ekidin zitekeen. Heriotza berri hau ekidin zezaketen, baina ez duten nahi izan. Etaren borroka armatuaren eteteak 6 urte beteak ditu, eta urte beteko da erakundea armagabetu zela. Euskal preso eta ieslari politikoen senide eta lagunek eta errepresaliatu politikoek ordea ezin dugu salbuespen espetxe politikak eragindako min eta sufrimenduaren inguruan iraganean hitz egin. Egunerokoan eta astero bizi baitugu senide eta lagunok espetxe politika ankerraren ondorioak. Xabierren heriotzak izen abizenak dauzka. Estatu espainola, egun indarrean mantentzen duen salbuespen politika, penitentziarioa eta alderdi popularra. Xabier ez da hil. Xabier hil egin dute. Sortu alderdiko idazkari nagusi Arkaiz Rodriguezek bere aldetik esan du Reiren heriotza saiestu zitekeela eta hortaz gaineratu du torturapeko aitorpenetan oinarritutako sententzia guztiak berrikusi egin behar direla. Heriotza hau ekidin egin zitekeen. Torturapean lortutako autoinkulpazioetan oinarrituta zigortu zuten. Beraz, Espainiar legedia eskutan antxo ez zen kartzelan egon behar. Estatuaren biolentziaren biktima izan da antxo. Maria Solana Nafarroako gobernuko bozeramaileak ere hartu du hizpide Reiren heriotza eta esan du dispertsioa presoei ezartzen zaien zigor gehigarria dela. Dispersioa bera badela kondenatik haratago beste kondena bat. Reiren heriotza salatzeaz gain mobilizazio deialdiak ere egin dituzte Etxeratek eta Sortuk. Arrats honetan bertan Euskal Herriko hainbat herri eta auzotan ari dira protestak egiten eta horrez gain larunbat honetarako manifestazio nazionala deitu dute Iruñean Golem zinemetatik abiatuta. Reiren heriotza gaurko albiste esanguratsuetako bat, horren ondorengo erreakzioak ere bai, gurean gaur gai gehiago ere baditugu ordea eta hoiei begira jarriko gara titularretan. Lanbaldintzak duindu eta kontziliazioa errazteko neurriak hartzearen aldeari dira borrokan Zarako langileak. Hemen elkartu gara Zarako langileok, Zaran dauzkagun lanbaldintzak salatzeko. Uste dugu Zara moduko enpresa handi batean lanbaldintza duinagoak izan beharko liratekeela. 15, 18, 20 ordutara gaude kontratatuak. Horrekin ez gara hilabete bukaerara iristen. Ordutegia kontziliazioarekin ez datoz inondik inora bat. Oporrak hartzerako orduan arazoak dauzkagu, hau da, Zarak prekaritatea bultzatzen duela argi eta garbi esan dezakegu. Zer esanik ez, enpresa izaten ari den jarrera oldarkorrari, enpresak esaten du bera dela negoziazioaren alde dagoena, baina adierazten duena guztiz beste. Inditex taldeko saltokietako emakumeen egoera gero eta ozenago salatzen ari dira. Iaz 9 egunez egin zuten greba, Pontevedrako Berxkako langileek, Zuerako makrokartzelan, hilean 121 euroren trukean besteak beste Zara Home katearentzat lan egiten duten presoek ere kanpaina eraginkorra egin zuten beren egoera salatzeko. Gipuzkoako langileak ere martxan jarri dira eta zarata egiten segituko dutela iragarri dute. Bihar bertan alduten moduan bat egingo dute greba feministarekin. Martxoak 8 begira Zarako langileek bat egiten dute mobilizazioekin, bakoitzak alduen enean egingo du bat, azkenean lanaldi partzial, dauzkaten lanaldi partzialekin eta lanaldi txikiekin oso zaila egite zaie enpleguko paroekin bat egitea, azken finean 12-20 orduko lanaldi batean 4 ordu galtzeak, 4 orduko soldata galtzeak izugarrizko inpaktua daukalako, baina eurak bakoitzak alduen einean parte hartuko du eta bat egingo du greba honetan, bai arlo erreproduktiboan, alduenak enpleguan ere bai.
Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak aintzat hartu du ELA eta LAB sindikatuei jarritako helegitea eta arrazoia eman die biharko greba feministan bermatu beharreko gutxieneko zerbitzuen auzian. Eusko Jaurlaritzak zaharretxeetarako proposatutako neurriak lantaldearen 170 mantentzearenak sindikatuen protestak eragin zituen. Argudiatu dutenez, Jaurlaritzak greba egun arruntetan ezarri ohi duen kopurua 150 izaten delako eta ohikoa baino handiagoa delako biharko ezarritakoa. Orain arrazoia eman die epaitegiak sindikatuei eta zaharretxeetan lantaldearen erdia egon dadin agindu du. Salbuespena izango dira erabiltzaileen 170 baino gehiagok mendekotasun handia duten zentroak. Hoietan lantaldearen 170 mantenduko dute, naiz eta Jaurlaritzak 180 proposatu zuen hoietarako. Grebaren bezpera izan da ordezkari politikoak ari dira beren posizioa adierazten biharko lanuzte deialdiarekiko eta Arantza Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomia garapen eta azpiegituretarako sailburuak esan du ez zuela greban parte hartuko, baina beren egoera ikusarazi nahi duten emakumeak babesten dituela. Nuestro objetivo como gobierno es dar pasos todos los días en pro de la igualdad. Hego Euskal Herriko biztanleriaren eren batek 1.033,44 eurotan ezarrita dagoen pobreziaren mugaren azpitik bizirauten du. Eskubide sozialen aldeko elkartzen mugimenduak eman du datuaren berri. Haien hitzetan prestazioek ezin dute biztanleko barne produktu gordinaren 137,5tik beherakoak izan. Horren arabera, 1.033,44 eurotik gorako soldata edo prestazioak aldarrikatu dituzte bizitza proiektu duina garatu ahal izateko. Euskadiko Eskola Kontseiluak hartu du hezkuntza akordioa lantzeko ardura, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak haren esku utzi du dokumentuaren lanketa. Txostena maiatza bukatu baino lehen osatzea espero du kontseiluak, azken asteetan eragileen eta herritarren ekarpenak jaso ditu hezkuntza sailak otsailean aurkeztutako akordioaren oinarriak dokumentuak eta Bilbon egindako ekitaldian Kristina Uriarte sailburuak dokumentu hori entregatu dio Nelida Zaitegi kontseiluko presidenteari. Azken asteetan, hezkuntza eta gizarte eragileek eta baita herritarrek ere, dokumentu horri proposamenak egin ahal izan dizkiete. Eta jasotako proposamenak aztertu ondoren, hemen dugu hezkuntzaren aldeko akordioa bilatzen duen azken dokumentua. Prozesu honen bigarren atal bati ematen diogu paso. Eragileen eta adituen lanarekin landutako dokumentuak Eskola Kontseiluan du hurrengo urratsa. Orain, Euskadiko Eskola Kontseiluari dagokio dokumentu aztertzea eta bere ikuspuntua gureganatzea. Sailburuak eta Eskola Kontseiluko presidenteak dokumentua osatzerakoan lortutako adostasuna nabarmendu dute eta Eskola Kontseiluak partaidetza horretan sakontzea espero du Uriartek. Hemen dakargun testua sentsibilitatea anitzeko ikuspuntutik adostutakoa da. Eta partaidetza horretan sakontze aldera lekukoa pasatzen diogu gaur Eskola Kontseiluari. Berari, bai dagokio adostutako testu honen gainean iritzi ematea. Beraz, datozen asteetan, Eskola Kontseiluak zeresan handia izango du helburu honetan. Labek irakaskuntza publikoko 3 sektoretan akordioa egitea gogor kritikatu du ELako idazkari nagusi Adolfo Muñozek. Azken hilabeteetan, ELak eta Labek landu duten ekintza estrategikoaren ondoren, ELaren web orrian argitaratutako gutun batean, Muñozek auzitan jarri du elkarlanean aurrera egiteko aukera. Labek ontzat hartu duelako, Araba Bizkaiko eta Gipuzkoako irakaskuntzako hezkuntza berezian, garbitasunean eta sukalden sektorean negoziatutako ituna. Labek greba utzi eta akordioa egiteko eman dituen arrazoiekin ez dator bat ELako burua. Gogorarazi duenez, aipatutako sektoreak oso feminizatuta daude, 100 lanpostu galdu dira, lankargak asko handiagoak dira, edota lanaldia kasu askotan partziala da, prekarioa beraz. Akordio hori sinatu izanak elkarlana trabatzen duela dio Muñozek. Laben asmoa desmobilizatzea bada, ez dagoela ELarekin ekintza estrategikorik egiteko aukerarik. 2 urtez Galtzagorri Bilboko emakumeen taldeak San Francisco, Zabala eta Bilbo Zarreko eragilekin batera ondutako proiektua da Koloretxe, auzo garaietako emakumeen etxe gisa definitzen dutena. Espazio propioaren aldarrikapena auzotarrek babesten dute eta horren ondoren babes instituzionala nahi dute bertako kideek. Bide horretan emakunderen babesa badu jada Koloretxek, baina Bilboko udalak entzungor egiten dio oraindik. Orain arte alde instituzionaletik ezer gutxi jaso dugu, egon garaiekin, baina nolabait ez dugu proiektuaren aurkezpen, ja finala egin, ez? Prozesua beraiek ezagutzen dute, joan izan garelako, baina, bueno,
nik uste dut nahiko, edo guk ere esaten dugu, orain arte udalaren partetik egon dela nolabaiteko, distantzia moduko bat joango gara, behintzat Bilboko udaleko talde politikoen gana, eta, igual gero ikusiko dugu ere beste norbaiten gana joan, baina behintzat horiek fijo hori egingo dugu ikasturte honetan. Gure asmoa ez da proiektu bat egitea usteko armairu batean edo udaletzeko apal batean, baizik eta proiektu gauzatzea. Beraz, orain goaz nolabait ehuntzera behar ditugun sinergia guzti horiek eta behar ditugun babes guzti horiek etxea lortzen. Espetxean jarraitu beharko du Jordi Sánchezek, Generalitateko presidentetarako hautagaiak, Pablo Llarena epaileak 5 eguneko epea eman die akusazioko eta defentsako abokatuei Sánchezen eskaerari buruzko euren iritziak azaltzeko. Junts per Kataluniako presidente gaiaren defentsak eskatu zuen berehalakoan aztertzezatela ura aske uzteko eskaria. Eskaera joan den azaroan egin zuten eta hilabete hasieran onartu zuten tramitera. Orain konstituzionalak Sánchezek preso jarraitzearen alde egin du. Astelehenean dute egitekoa Generalitateko presidente aukeratzeko saioa Kataluniako parlamentuan eta oraingoz Sánchez bera da hautagai bakarra, naiz eta horretarako gorenak saiora joateko baimena eman beharko lioken. Hain zuzen ere Llarena epaileak astelehenera arteko epea jarri die fiskaltzari, boxi eta defentsari Sánchezek egindako eskariari buruzko euren iritziak eman ditzaten. Hiltzenetik 10 hamarkada beteko den urtean Mikel Laboa katedrak eta Euskal Herriko Unibertsitateko Arte Ederren Fakultateko ikasleek 36 irudi bildu dituzte Mikel Laboa omenaldia izeneko liburuan. Garbine Mendizabal, Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasuneko zuzendariak esan du Laboaren sorkuntzara gerturatzeko aukera emango duela. Unibertsitatearekin dugun elkarlanaren fruitu da liburu hau, Arte Ederretako ikasleena hain joiztu. Liburu hau da Mikel Laboa artistaren gana gerturatzeko beste modu bat, eta hori da eskuarten daukegunak. Mendizabalek nabarmendu du gazteen gana eta arte esparruko hainbat sortzaileren gana iritsi nahi dutela liburuaren bidez. Bide batez nahi deguna da gazteen gana transmititzea Mikel Laboa artistaren lana, eta ez bakarrik gazteen gana, baita artean beste esparrutan dabiltzen artisten gana iritsi nahi dugu.